Herrerako kalderetako partaidea gea eta hemen txegaude ateatzeko prest ja. Bi urteko geldialdia eta gero, ba bueno, prest, ikusten dugu erantzuna ere polita izan dela, asik pozik horrengoz. Guk hartu genuen mandatua, esango dugu edo, belkartu ginean, bideo pare bat txorrai nola jendea animatzeko, eta bueno, guk txikitatik anbizitan dugu, urte batzuko beak bestatzuko kerro, baina bueno. Gurasoak ere ibili dira organizatzen, eta bueno, pentsatzen genuen gure txanda ere iritsi dela, ja.